Durangoti pasatzen zen el gobernador. La batalla de la Victoria, ez dakize, atxotora antzua egiten zuten, ez dakize. Eta, hor, fentea egon behar zen, eskurdi, hilerak eminda, pasatu. Eta guri monjak, esaten ziguten joan behar ginela, ara. Baina otzean, ez ziguten usten, ez bere nabarrena, ez talde guztia, klase erdi baino gehiago. Eta, baina ez ziguten esaten zergaitik. Ez arete joango. Bai, porke esan digute monja, eta joan behar garela eta ez dakizer. Ba, ez arete joango. Eta ahi ez da. Baina, esplikazioa eman gabe. Eta gero monjak bai, desa manera. Behartu, esan bai, baina desa manera. Kao, erligioso eskolak eta igual la villa eskola ezberdina izango. Gu ez gendun abesten, el himno, el no sé cuantos, hori dan ez gendun egiten. La religión sartuta hasta ezurreraino, hori bai.